Gabon familia eta udaleku zaleo. Gaur egun paregabea pasatu dute gure umeek, kortoak grabatzen. Nahi dituzu ikusi imaginak? Hona hemen. Grabatzen. Akzion. Baina ondo geli. Grabatzen. Bigarren estena, toma bat. Grabatzen. Akzion. Baina ondo geli. Kristona izango zera guztiz iragarria, hilarte dantzaginen genuela. Gitarraren soloek eratuko nindutera, eramango ninduzun. Ja. Gauen ere ederki pasa dute. Txanagorritxu nahi duzu ikusi? Beste eraren batera? Hona irudiak. Gaurkoz nahikoa, baina orain deskansatzera joan eta bihar gehiago egin.